Datu basen segurtasun kopia egiteko komando bidez, lehenengo ireki CMD bat administratzaile baimenekin eta lehenengo pausua da joatea direktorean nun dauden datu basek. Kasu honetan, Workbenchen daukeu ruta honetan. Behin gaudenen rutan, idatzi behar da komando hau, MySQL dump, -u da usuarioa aukeratzeko eta -p da zein datu basea. Eta gero jarri bat da simbolo mayor, eta izena nahi digun jarri datu segurtasun kopiai. Gero pasaitza gure MySQL-eko pasaitza sartu eta enter eman. Hau baieztatzeko, hago joan berrio MySQL Server 8.0 eta binen egongo da segurtasun kopia. Gero, segurtasun kopia borkatzeko, jarri komando berdina bin karpetan, baina aldatu simboloa eta bain jarri gutxiago, menorke, eman enter eta borkatuko zen. MySQL Workbenchen datu basen segurtasun kopia egiteko, lehenengo goiko barran server aukeratu eta data export eman. Hoi lista bat agertuko da datu base guztikin eta aukerau behar da nahi dugun kopia egin. Gero export optionen aukerau behar dugu nahi dugun karpeta bat, artxibo bakoitza, taula bat dana edo artxibo bat dena konprimituta taula guztikin. Gero aldo aukeratu nun gorde eta ze zenekin. Eta ja dena bukatutakoan start export eman eta itxoin barra bukatzeakan. Gero datu basea bolkatzeko eta berriro montatzeko da berdina server, baina oain data import. Daukegu karpeta bat, aukerau karpeta edo artxibo bat aukagula, aukeratu artxiboa eta zein izena eta nun daun. Hau aldegin 3 puntitokin. Eta ja aukeratutakoan eman start import eta berdina. Bakarrik itxaron barra bukatzea eta ja datu basea bolkatuta, segurtasun kopia bolkatuta izango zen. Bueno, script bat kargatzeko oso errexia izango da. Juten geha honea file atalera, script bat kargatu, eta hurrengoan gure karpeta edo gestor de artxibo zen, sartzen geha, eta hor ditugun .sql artxiboren bat kargatu nahian dagoena, doble klik eginda, hautatuko genuke, eta kargatuko litzake. Hortxe ikusten da, nola kargatu diran, azkeneko linea, berdez dagona, eta datu guztiak kargatu direla. Nola pasa accesitiz MySQL-a? Imagina dakazula taula bat accesen eta nahizu pasa MySQL-a. Oiko barran, joan datos externos eta archibo de texto. Gero, pantalla honetan aldatu dakezu non gorde eta zeizena daukan artxiboa. Gero eman aceptar. Urrengo pantailan joan avanzado eta aldatu behar da delimitador de campo eta codificador de texto. Batean jarri tabulazion eta bestean ninguno. Horrela egiten dugu gu. Gero eman finalizar eta cerrar. Eta datu hauek sartzeko Workbenchen, lehenengo ireki Workbench eta ireki pagina bat idazteko. Eta idatzi komando hau eta enter eman. Gero komandoa idatzi eta rayitoa eman. Bueno, hasteko transakzioak dira, bankuko transakzio baten antzekoa.
datuak mugitzeko edo eraldatzeko. Orduan hemen bi datu base ikusten egia, bi taula, kontuak eta produktuak, eta urrengo lau motak azalduko dira. Hau da, lehengoa read unconfirmed, dala datuak eraldatzea, baino konfirmatu arte ez dena ikusteko, hor jartzen bezala soldata jetxi eta ikusteko gai. Eta konfirmatzerakoan datuak eraldatuko ziren. Urrengoan, ikusiko genuke read committed, izango zala, soldata irakurri update egin baino lehen, eta gero eguneratu soldata datu baimenduekin, hau da, guk aldatutako datuekin. Urrengoan repeatable read, izango zala, soldata irakurriko zuen, baino datu ez mugikor bat eraldatzeko. Hau da, hor ikusten dan bezala, balora ez dala aldatuko. Eta azkenekoa, kasu praktiko baten berdina, denda baten estoka bukatzen denen, errorea ez emateko. Hau da, produktu gehiago ez azaltzeko, produktu horiek ez dauden leku.